Zutik emakumeok! Ongi etorri jantzile eta jatzikozu. Aurten elkarrekin zer ederko. Lehorte luzearen ostean, Elbira Muskaia, hau poza. Programa ederrek hau dugu. Elbira, inkizioak errezikenen alaren ordua. Inor ezin du esan errezikazio zerik, ez horixe. Baina nintzagode feminista euskaltzaleok. Urteetan berdintasunaren alde eta erazien kontra borrokan dabiltzan handeak goraipatu nahi ditugu gaur. Eta omendu, eskerrik asko bide lagun izan zarien feminista guztioi. Batez ere, Andreak elkarrekoei, Bilgune feministakoei eta Latinameriakoei. Gora aizpatasuna! Ezagrada Durango Euskal Navarrean lanean jardun zuen euskaltzale guztioi. Asimismo, queremos compartir este momento mágico con las personas que, como yo, habéis venido de otros pueblos, con las que habéis llegado de otras tierras.